Bueno, hemen berriz da gaude hemen, pues, biharko greba prestatzeko, motorea kalentatzeko eta berriro salatzeko zegoretan gaude Osakidetzan. Arazoak ez ditu lanak dira, aspaldiko arazoa dira, oso zarrak, eta naiz eta orain dela azte bat eta bi azte, greba bat egon, bai Araban eta bai Gipuzkoan, oraindik Osakidetza ez dugu deitu agente sozialei, ez dugu deitu, ba, eseritzeko mailan eta azteko arazoa konpontzeko eta gutxienez hitz egiteko. Osakidetzaren partetik ez dago mugimendurik. Eta ikusten ari garena da gure osasun publikoaren desmantelamendua. Eta gaude, naskatuta, jendea dago oso oso nekatuta, jendea behar du laguntza pandemia berta eta oso kontziente egia ze momentutan gaude. Eta hemen gaude, ba, esateko Osakidetza, Osakidetzari, gaudela prest jarraitzeko aurrera eta, bueno, pozpotak elortu arte gure osasun publikoaren alde eta gainea, pentsatu behar dugu hori da langileren historio bakarra, hau da gizartearen historio bat. Eta nahiko, naskatuta gaude ere bai zen, eta duzera egera nola COVID guztia sistema publikora juten dela gure diruarekin, baino gero, pribatuak jasotu dituzte beste, ba, derivatzen ari dira beste gauzak, eta hain, pues están haciendo el negocio el año, beti bezala gure kontu. Gainezka, ja, gaineak jendea dago ja jaiei gabe, karteleraren aldaketarekin, neka egina, materiala, eta gainera beti en el punto de mira, ematen du gukarela azkenean, kutsatzen baldin bagea, gukarela erraguna dut, beti berdina. Eta gizarteri gauza berazaten zaie, ez da gizarteri. Ba, kutsatzen bazea da zure kulpagatik. Ez da, buke, venga, zen el autobus alatok eta hau, eta azak izan, edo ez dago lan hori gehiago, alzateko, ez. Egin behar duguna da, robota bezala, etorri, autobus petau batian, lanera eta gero etxera jo. Eta beti gure kulpa da, kutsatzen balen bagea gure kulpa. Hauekin ere, bukatu behar dugu, neka gau.